Semearen eta Espiritu Santuaren izenean, Jauna zuekin. Senideok, aitor ditzagun humiltasunez gure pekatuak misterio santuak behar bezala ospatu ahal izateko. Egin dezagun otoi. Hori Jainko, zuk bakarrik eman dezakezu bizia heriotzaren ondoren. Aska ezazu Madalena gure semidea pekatu guztietatik. Kristoren piztueran sinetsi duen ezkero, piztuera egunean, zurekin elkardatia zoriontsu zeruan. Zure seme Jesu Kristo gure Jaunaren bitartez, zurekin eta Espiritu Santuarekin, Jainko eta errege bizi baita, gizaldi eta gizaldietan. Apokalipsis segurutik. Nik, Juanek, mintzo bat entzun nuen zeretik, eta honela esan zidan. Idatzi ezazu. Zorionekoak, Jaunaren galitzen diren hilak. Bai, ala dio espirituak, har dezatela atzeden beren nekeetatik. Lagun bai dituzte beren egite onak. Jaunak ezana. Jauna zuekin. Jesu Kristoren evangelioa San Mateoren liburutik. Aldi hartan Jesusek honela esan zuen. Bereitatua zu baita, zeururren jaunak, gauza hauek jakintsuei eta burutsuei gorde, eta jende xumeari erakutsi bai dizkiozu. Bai, aita, hala nahi izan duzu, nire aitak dena eman dit. Inork ez du ezagutzen semea, aitak baizik. Ez aita ere, semeak baizik, eta semeak agertu nahi izan dionak baizik. Zatozten igana, nekatuok, lanpetuok, eta ni arinduko zaituzte. Arra ezazuen ere uztarria, eta ikasi nigandik. Bihotz bera naiz, eta apala, eta arkituko duzue zuen arimentzat atseden. Nere uztarria lehuna baita, eta nere zama harina. Jaunak esana. Liturgiak, behin baino gehiagotan, gogora ekartzen digun errealitatea, da mundu honetan erromes bezala gabiltzala. Erromesak izaten ziren, edo
Jerusalemera, hasiera baten Jerusalemera joaten ziren, baita ere Erromara, Pedro eta Pabloren hilogileak bisitatzera, eta Santiagora, batez ere hiru toki horiek izaten ziren, erromesek bisitatzen zituztenak. Eta garai hartan, akaso Europa erdialdetik abiatzen zen pertsona batek, joan da etorrian zenbait hilabete eman zezazken leku santu horiek bisitatuan izateko. Eta liturgiak gure bizitza horrekin konparatzen du, erromesaldi batekin. Gogoraziz, ez gaudela hemen betiko. Mundu hontan, bizi batzuk luzeagoak izango dira, beste batzuk motzagoak, baina lehen edo berandugo tokatuko zaigu beste bizitzarako pausoa egitea. Ez dakigu noiz, ez dakigu non, ez dakigu nola, baina badakigu hala izango dela. Horregatik, erromesaldi horrek, batez ere erromesaldiek edukitzen zuten helburu bat. Edo Jerusalema joatea, Jesus hil eta piztu zen tokira, edo Erromara, Pedro eta Pablo zeuden tokietara, edo Santiagora, Santiago apostolua bertan lurperatuta dagoen tokira, baina kontutan izanik ez zela betiko gauz bat, baizik eta halako bide batean bezala zihoa zela erromesak. Gure bizitza ere halakoa da. Gure bizitzaren bukaera aiatuko zaigu. Baina aldi berean Jesusek gogorazi nahi digu eta baita ere gure liturgiak eta elizak gogorazten digu heriotzak ez duela azkeneko hitza. Ez dela dena heriotzarekin bukatzen. Ez dela azkeneko gauza pertsona ez dela desagertzen, ez dela suntsitzen, ez dela desagertzen. Baizik eta gure bizitzeko modua aldatzen dela baizik. Hoixe da gure erlijioak esaten diguna, eta ez bakarrik erlijioak, baita ere munduko filosofia eta pentsamendu eta erlijio gehienetan garbi aipatzen den errealitatea. Ez gerala materia hutsa eta gure parte espirituala ez dela heriotzarekin batera hiltzen. Jesusek gainera kristagoi itxaropena, bizipoza, lasaitasuna senti dezagun, ezagutzen eman digu jainkoikoa ona dela, errutitsua dela. Are gehiago, bere ezaugarririk nagusiena hoixe dela. Jainkoikoak maite gaituela, bihotzetik eta errutitsua dela. Eta bere borondatea dela guri betiereko zoriontasuna ematea. Horregatik, naiz eta heriotza momentu gogorra izan, beti tristea eta normala da, humanoa geralako heriotzaren inguruan halako bildur bat edo ikara bat sentitzea, baina nahi du Jesusek kristagontzako ez dadila izan itxaropenik gabeko bildur bat. Baizik eta konfiantzaz betetakoa. Heriotzaren ondoren gure egilearekin, gure jainkoikoarekin, errukitsuaren eta maite gaituen jainkoikoarekin bat egitera goazelako. Hoixe da Jesusek guk kristauok garbi eukitzea nahi izan duen errealitatea. Gaurkoan Madalena despeditzea tokatu zaigu eta hemen horretarako elkartu gara. Bere santuaren egunean joan zaigu. Maria Madalenari ere eskatzen diegu bere bitartekaritza haren izena jarri zioten eta baita ere eskatzen diegu eraman dezala orain zerura. Ha sido Madalena la última, vamos a decir, de todos los habitantes de Valdenea. A mí todavía cuando llegué me tocó conocer unos cuantos en la casa. Le ha tocado cuidar a todos y ahora ya le ha tocado dar el último respiro. Ella ha sido una mujer de profunda fe que ha participado aquí en nuestra parroquia activamente. Nos deja un gran vacío, tanto en la casa como en la familia, como en nuestra parroquia. Eta bihotzetik eskatzen diegu jainkoiko onari, denok bat eginik, familiarengandik gertu,
berak hartu dezala goiko zeru hartan Madalenak goitik gure alde egin dezan. Eska dezagun hilaren alde, Kristo bitarteko hartuz, gure oroitzak asko dezake, harenarekin elkartuz. Egiten dizkizugun eskariak Jesu Kristo gure jaunaren bitartez. Begira jauna begionez gure eskaintza hori. Hartzazu Madalena zure zerbitzaria zeruko haintzan zure semearekin bat egiten bai deituak bere maitasun misterio bian. Errege bizi baita gizaldi eta gizaldietan. Amen. Jauna zuekin.
non nahi eta beti guk zuri eskerrak ematea jauna aita guztiz santu, jangoikoan guztirun betiereko horri Jesu Kristo gure jaunaren bitartez. Bera, denen alde hilda, gu guztiok betiko hilez daitezen. Gehiago oraindik, bere bizia eman du, gu guztiok betiko zuretzat bizi gaitezen. Horregatik, aingeru taldeekin batean, goresten zaitugu, pozez beterik kantatzen dugula. Santu zerabai jaunak eta santutasun guztiaren iturri. Santu egitzazu bada, ogi ardo hauek zure espiritua isuriz, Jesu Kristo gure jaunaren gorputz eta odol egin daitezen guretzat. Berak, saldu zutenean eta bere gogoz gurutzera zikoala, ogi hartu eta eskerrak eman ezaditu zuen eta bere ikasleei eman zien esanez. Hartza zuen eta jan guztio kontatik. Hau ere gorputza data zuentzat emango dena. Era berean, afabondoan kalizaturik berriz ere eskerrak emanez, bere ikaslei eman zien esanez. Hartza zuen eta edan guztio kontatik. Hau ere odolaren kaliza data, itun berri eta betikoaren odola. Zuentzat eta askorentzat bekatuak barkatzeko isuriko dena, egizue hau nere egingarri. Hau da sinismenaren misterioa. Eskaintzen dizkizugu zuri eskerrak emanez, aldarean zure zerbitzari onartu gaituzulako, eta apalik eskartzen dizugu Kristoren gorputza eta odolatzen ditugunok Espiritu Santuak bat egin gaitzala. Izangoa jaunak mundu guztian zabaldu dute hauen zerua izan. Eramazun maitasun osora Frantzisko gure santuarekin, Frantzisko gure gozenarekin, eta bizizan guztiekin batean. Era bere izango jauna, iztizo itxaropenean joan diren gure eskideak. Maleen eta gure hileko guztiak ere, aritzatu zeure aurpeguen argitan. Erruki izatizkigu arren, guztientiko bizia iriz dezagun. Jainkoaren amamalia bizia doartuarekin. Arezena Jose Santuarekin, apostolu santuekin, San Miguelekin, eta gizarte guztietan zuen eskidizan ere santuekin. Haiekin batean gure eskaitzagun, Jesu Kristo zure semearen bitartez.
eta estualdietan sendo, betiko zorionaren itxaropenean, Jesu Kristo gure salbatzailea, noiz etorriko den zain gaudela. Jesu Kristo gure jauna zuzena apostoluei pakea guzten dizuet, bere pakea ematen. Begira zure Elizaren sinismenari eta ez gure pekatuei, eta zure gogoa den bezala, emaiozu Elizari pakea, eman batasunak, errege bizi baizera, gizaldi eta gizaldietan, jaunaren pakea beti zuekin. Eta eskurik eman gabe, emaiozu pakea. Jango ikuaren ikotxa,
familiaren izenean eta parrokiaren izenean eskerrik asko gaur honeak izeraten guztioi familiari unen saminagoetan laguntzera, abalena gure semideari azken agurra egitera eta jangoikoari haren animaren alde erregutzera. Muchas gracias en nombre de la familia, en nombre de la parroquia, a todos los que habéis acudido hoy aquí a acompañar a la familia, a despedir a Magdalena y a rezar a Dios por el eterno descanso de su alma. El novenario de misas, el sufragio de su alma, darán comienzo este mismo domingo. Eta orain bukatu aurretik azken erresponsoa egin dezagun. Egizu jauna, Madalena zure zerbitzaria sardadila, argi eta pakeden bizilekura. Beraren alde ospatu bai dugu Pasko sakramentua Jesu Kristo gure jaunaren bitartez. Jauna zuekin, bereka zaitzatela jainko guztiadunak aitak eta semeak eta Espiritu Santuak, zoazte,